Eta dena esateko etzera gindoa zela, gelditu eta zera esan diot. Aixak Martin, berriro pisontzi bat naizela aipatzen badidak, pistolarena kontatuko zioat jende guztiari. Isildu eginda eta burua makurtu du amorratuta. Eta nik egundoko posa sentitu dut. Orain badakit mehatzurik ez didala berriro egingo, kontu gehiagorekin ibili beharko duela ni bezalako neska handi batekin. Amona, eskerrik asko zure aholkuarengatik. Beti bezala, zuri idazten bukatzen dudanean, soluzioa datorkit burura. Badakit ez dela erabat nik asmatutako irtenbidea. Erabaki hori hartzen lagundu nauzula, baina hala ere, arronago neure buruarekin. Zeruan, zu bezalako amona bat izatea sekulako mauka da niretzat. Xu, segi lasai zeruko hegazkinen trafikoa zuzentzen, eta tarteka nire gutunei kazo egiten, oraingo honetan bezala. Nik, agintzen dizut Jeronimo Gardantzioari, etzaiola inoiz alpisterik faltako, ez da geranioi ura ere. Eta ni zintzoa izaten saiatuko nazela, naiz eta tarteka zuri gutunak zuzendu behar. Zure argazkiari musu eman eta ohera noa. Adeorik ez, zure Joldi.